San eta 8 burua. 8. Eskola eguna bukatu eta etxera sartzen ziren haurra zira. San, aita, berriz ere 8 triste etxeratzen ikusten duzu. San hasita iruna bertsu 8ko handian. Seme etxera sartzen zira eta haien ama ez ustetan. Ikusten zahaitut tristurarekin ta aurpegia penetan. Zintza handia sudurrean ta nigazon bait begietan. Zero bat berriz bildu alduzu hau da matematiketa. Naizta ez dudan matematikak ikasi aina adore, arazoa hortik ez datorreta, orain ezingo dut gorde. Ze ikastolan paretak dira, gorri berde edo more, eta etxera iritsi eta ez argita ez kolore. Ikastolara joaiten zira, urtez urte, astez aste, ta orain muguen koloreekin, aipamena ta ez uste. Bainan semea zuk zer diozu, zezabitz kolore eske, nahi baduzu etxea ahantzi, ikastolan egon zaitezke. Kritika zerbait egin dute eta sentitzen altzaizut traba, ez da gixokortan gorderik, aita baduzu ikara, ta hemen pasa zaigun denaren adierazgarri da behar bat. Nik nahiko nuke etxe hau pilat, aldatzeko izan parada. Egoiten zira beraz etxean, aldaketari begira, ta zerbait eta zuk zerbait kolore eman, hori zinuke desira. Baseme hori egin ezazu, tira, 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 guziak kambiatu ere, tindu egiten bazira.
Lesimatik mendira eta gero eskola aldera, eta albata eskola utzi eta lehen